Aipatu dituzu, udalegearen inguruan akordioa erdietzitu dut Euskal Herria Jeltzaleak eta Euskal Herria Bilduk, zer diozu esateko? Nik oso positibotzat joko nuke. Gainera, ez daukat testua, ez dakite nola joan diren, baina pixkate gaur prentsan irakurritakotik eta orain Marian Beitialarrangoitiari entzundakotik, ikusten da eragiteko asmoa badaukala, ze gai oso interesgarri iruditu zait, ekarpen legea aldatzeko asmoa daukala, lehenean egon gara hitz egiten, berez udal lege bat, esanaz, udalak eskumen gehiago baldin baditu, finantziazio bide gehiago izan behar dituela ondo dago, baina gero, ea horrek ze eragin daukan beste lege batzutan, eta nire zalantzazan lege horietan ere eragingo duen benetan efikaza izateko, ze bestela ere izan daiteke berdintasun lege biz bat, nolabait ere egiten duena deklarazio bat de principios, baina gero ez dena eraginkorra, baina badirudi eraginkortasun hori bermatuko dela, eta horrek lasaitu handia ematen dit. Eta hori ikusita legez bermatuko dela, uste dut importantea dela, batetik beharrezkoa delako edukitzea, uste dudalako desblokeatzen dela urte askotako egoera. Udal asko eta asko, ni diputazioan lanean nengoenean, udal asko eta asko itota zuden. Batzuk zor handiak zituztelako, beste batzuk baliabide gutxi, beste herri batzuetan arazo estrukturalak dituztelako, garapen ekonomikoari dagokionez, udal txikiek zerrezanik ez dituztela baliabiderik, eta gainera, beraien gaineko beste instituzioek erabaki dute beraien ordez, geroz eta eskumen gehiago izatea. Eta adibidez, emergentzizko laguntzen kasuan, beti ikusi dugu, udalak direla herritarrari harrera eman behar diotenak, zeukatenak dirurik, eta beraiek dira azalpenak eman behar dituztenak, eta jendeak ez du ulertzen ez da udalaren errua, beste baten errua dela, baina udala da herritarrarekin harrera hori egin behar duena, zerbitzu hori eman behar diona, erantzukizunak dituena, eta uste dut zentzu horretan, arnaz hori ematea udalei oso importantea dela. Uste dut udalek finantziazioa behar dutela, eskumen gehiago edukitzeko, eta beste kontu bat importante iruditzen zaidana da autonomiarena eta erabaki eremuarena. Hau da, udalei bermatuko zaie erabaki eremu gehiagotan parte hartzea. Beraien inguruko erabakiak orain arte beti hartu dira Aldundien eta Eusko Jaurlaritzaren artean, eta beraiei eragin izan diete, beti esanaz, zuei tokatzen zaizue hainbat diru eta kitxo, ezta? Gero, repartoaren inguruan ere, udalez berdinen eta baldintzaz berdinen arteko repartoaren inguruan ere, horre ere uste dute importantea dela, gaur egun aplikatzen diren irizpideak ere errebisatzea, eta zentzu horretan egotea urtebete bat, analisi bat egiten ikusteko ze motatako udalak indatu beharko lirateke, non jarri beharko lirateken indarguneak eta ahulguneak, eta ea beste banak eta irizpide batzu dauden, justuagoak izan daitezkenak, zentzu horretan ere iruditzen zait oso importantea dela. Adrian, nola ikusi dezuzuk? Nik uste dut oso positiboa dela, behintzat hemen ez aplikatzeko Espainian gertatzen ari diren aldaketak. Hori oso importante hemen, batez be, oinarrira bagoiaz, Espainian eman diren movimentoak helburu moduan daukielako gutxiago gastatzea. Defizita kontrolatzeko, zer egiten dugu, udalen defizita kontrolatzeko, eta autonomia kendu behar badautzeko, kentzen dautzeko, eta punto. Eta hor dago arazo konkretu bat, eta arazo horrei aurre egin behar dut, diote. Gure kasuan, helburua diferentia da. Eta gure helburuentzat udalak, autonomoak, udalen autonomia behar dugu gizarte dinamikoagoa, behar dugu toki garapena sustatu, hori enpresa txikientzat oso importantea da. Oroar, kompetentziak, oroar handiak eta autonomoak izatea, eta batez finanziazioen aldetik eta toki garapenaren politikaren aldetik, nik uste dut, ekonomiaren zat oso importantea dela lortu den akordioa. Eider eta Zelai Eider. Nik gustatuko litzaidake irakurtzea akordioaren nondik norakoak, ez da? Egon hartu dutenak defendatu dute, gainera, Marianek ondo esan du ez dela euren legea. Orduan, aurrera pausu bat iruditzen zaiela, baina ez da, EH Bilduk berak bakarrik aukera balu egingo lukeena. Hori, ez da, normala da akordio guztietan gertatzen dena. Lehen gaina galdetzen egon harritu zait, nik buruan neukana da, PSA izala EJ-rekin negoziatzen, eta horren ez dut argi ulertu zeintzuk dian argudioak ez babesteko, ez da? Ze justu, nik entzun dudanagatik, justu Eusko Alderdi Jeltzalea eta Bilduk azpimarra egiten diote finanziazioaren gaiari, batetikan, gero nola ahots propio izango duten eta erabakitzeko, ez da? Eskumena izango duten, eta aldiz justu da PSAk egin duen kritika, ez da? Bat esanez, Bilduk merke saldu dela bere babesa, finantziazioa ez dagoela bermatua, eta benetan ahotsa ez duela izango, baizik eta konsultiboak bakarrik izango dela udalak.
Orduan, benetan gustatuko litzaidake xehetasunak irakurtzea. Dena den, lotsagarria da, 35 urtetan akordio batetara ez iriztea, ez da, horrelako gai baten inguruan. Eta gero baita ere, horrek beste gure arkitektura instituzional zoragarri hau ikutzeko edo aukerarik zabaldu duen batzuen asmoa hori zalako eta guzti hori ez. Baina irakurri esan daukat, onartu dutenen argudioak eta eseskoa botatzeko argudioak edo esan dituztenak. Bai, zela iruditzen zuri? Ni oso positiboa. Eta gainera iruditzen zait lege honek markatzen duela modu berri bat politika egiteko, alderdien artean. Nola kudeatu da lege honen tramitazio guztia, lege hau hasten da 2014an, okerrezpanago tramitatzen, eta adostu egin zen eremu instituzional diferentetan, eta gero jaurlaritzatik ere jarrera izan da adostekoa. Badira beste lege batzuk, arazoak eduki dituztela zuzen ere, joan direlako testu bat eta testu hori izan hartu behar. Eta kasu honetan arduradunek ostentu handiz eta gozotasun handiz eta EH Bilduren aldetik ere egonda oso jarrera elkar ulertzekoa. Jabetzen ziren Adrianek esaten zuen moduan legeak duen garrantziaz, ze estatuko legeak hau oinarritu egiten da salbuespen batean, hau da asimetria bat dago Espainiarekiko, eta hemen udalen autonomia sustatzen den moduan Espainian mugatu egiten da. Eta ez bagenuen nahi Espainiako araudi hori aplikatzea beharrezkoa zen lege hori onartzea. Bestalde, Euskararen inguruan Euskararen legea osatu egiten du, baina gainera aukera ematen dio udalei euskaraz lan egiteko, ez bakarrik zerbitzu hizkuntza euskara izateko, eskumenak argitu egiten dira, ze orain arte udal legerik ez zegoenez, Espainiako legea zan markatzen zuena eskumen aldaketa, sortzen du politikak irudikatzeko eta ebaluatzeko politikaen tokiko erakunde bat, oso interesgarria dela, eta baliagarri izan daitekela esperientzia piloto bezala erakunde instituzionalen arteko gastuen politika ebaluatzeko. Gu jakin behar dugu, zertan gastatzen den dirua, non dauden hutsuneak, eta zeintzu dira erakundeen artean egiten diren irakurketak. Gero, herritarro jakiteko ondo egiten duten, ez duten egiten, baina nik uste dut hori beharrezkoa da. Politika publikoen ebaluazioa, da dirua, zertan gastatzen den, nola gastatzen den, eta ze hutsunak dauden hemenetan, bale honek aukera ematen du. Eta gainera, arazo juridiko ikaragarriak sortzen ziren UEMaren kasuan, udalbiltzari egiten zitzaizkion diru laguntzetan, eta normaltasun oso zarautzen du udalen arteko harremanak, eskumenak argitzen ditu, eta finantzazioen atala da gutxien begiratu ahal izan dudana, baina nik uste dut lege honek, lege hau berez garrantzitsua da, arkitektura instituzionala osatu egiten duelako, eta gainera aukera berriak ematen ditu politika adostasunan oinarritzeko eta beste era batera egiteko. 5 minutu, Txinara begiratzeko apur bat, baina Txinara begiratzeko aitzakia baino ez da, batez ere gure Euskal Herrirantze begiratu eta ikerketa eta garapenaren inguruan zer gertatzen ari den, eta zer nolako azterketa, ikerketa eta hausnarketa egiten ari zareten ikusteko, Adrian. Apur bat, pasaren hastian aztertu genduna sakontzeko ebai, altzairoen sektorean gertatzen daren komentatzeko orduan, aipatzen hasi da etengabe Txinaren mehatxua, baina batez be dumpingekin lotuta edo diru laguntza publikoekin lotuta. Gu esaten ari gara, eta hori datuekin konprobatzen ari gara, Txinaren benetako mehatxua ez da hor. Txinaren benetako mehatxua, eta harrigarria izango da batzuentzat, teknologia da. Zergatik, gure atzean daudelako, baina teknologian gu baino askoz esfortzu handiagoak egiten ari dira, eta horren ondorioz kosteak txikiagoak izan da, gerota sektore gehiagoetan sartuko dira, eta gerota horan jarraitzen badugu, gerota sektore gehiagoetetik botako gaitu. Ez dakit ikusteko aukera eukiko dugun datu batzuk, oso importantea zen, komentatu genduen aurreko egunean, oro har, Txina gerota gehiago inbertitzen ari da teknologian, eta Europar Batasuna gainditu duela, barne produktu gordinaren arabera,
eta gure referentzia bai ganditu da. Hau da, Euskal Herria baino gehiago inbertitzen ari dira. Baina, orduan, azterketa hori zehatzago izateko, aztertu behar ditugu Txinako regioak. Txinako regioak ez dira benetako regioak, dira estatuak, ia. Ikusi dezagun berriz ere prestatu dugun grafiko hau, lehenengo ikusiko dugu, aurretik esango dizuet, gorri ilunez agertzen direnak direla Txinako herrialde edo Txinako regioak, eta gainerakoak direla Europar Batasunekoak. Ulertzeko, regioa esaten dugu, baina Beijing eta Shanghai bakoitza 20 milioi lagun bizi dire, eta Tiangain 14 milioi, beste erregioetan 70 milioi edo 100 milioi, ez? Orduan, dira estatuak. Konparatzeko orduan, estatuak bezala dire. Eta ikusten baitugu zer gertatzen, zenbat inbertitzen ari dire. Hau da, oin bi urtekoa. Eta zenbat inbertitzen ari dire. Eta zenbat inbertitzen dabe Europako herrialderik aurreratuenak, hor ikusten dugu argi zer gertatzen ari da. Hau da, Europako teknologikoki aurreratuenak dauden herrialdekin konparatu ezkero, gehiago edo askoz gehiago inbertitzen ari dire, adibidez, Beijing eta Shanghai. Beijing, Shanghai eta Tianjinen, Austrian eta Alemanian baino gehiago, eta bar. Beste kualago dago, horren atzian datozenekin. Horrentxe ikusiko dugu. Hori da, horreko Jiangsu, hori Belgika baino gehiago, edo Guangdong, hor 100 milioi lagun dago, Frantzia baino gehiago, Zhejiang, Shandong eta Shanxi, Holanda baino gehiago, referentzia modu. Hor gutxi gorbera dago bebai gure referentzia. Hori xaletu behar nizunean, non kokatu behar den Euskal Herria. Baina, bi hartu behar dugu kontuan, hori dira estatuen referentziak. Estatu horren barne, estatu handiak dira, estatu horren barne, dagoz eskualde industrialak eta industrialak ez direnak. Eta horrek esan gura dago, praktikan horren barruan eskualde industrialak hori baino askoz gehiago inbertitzen dira. Orduan, eskualde baten estatu osoa edo erregio osoa 106 inbertitzen badu, horren barne eskualde aurreratuenak 110 inbertitzen dira zio asko. Orduan, jakiteko gu nun kokatzen ari gara. Eta zein da datorkigun erronka. Hori da, maraton batean ibiltzen, egotea bezala, gu ibiltzen gabiltz, lasai, baina atzean beste bat dator korrika. Korrika, edo bizikletaz. Neurria jartzeagatik, ez, ehundik bat koska bat igotzeko, gaur egun autonomia erkidegoko aurrekontuak hartuko bagenitu, suposatu zau gastu publikotik ordaintzen dela, puntu bat irabazteko 600 milioi euro behar dituzu. Beraz, 2 edo 3 puntu irabazi nahi izatera, pentsatze diru kopuruzari garen, pentsa ezina da horren guztiaren jatorria publikoa izango denik, baina ahalegina eskatzen du gaur egun egiten ari garena bikoiztea iaia, ez? Orduan, benetako larrialdi deia da. Aurreko gunean ipatu genduen joera kontutan hartuta. Hau da, Txina goruntza doiala, Europa horroar geldirik dago, eta gu azken urteotan beruntza. Honek ze irtenbide dauka? Teorien politika publikoak aldatzea, baina hori oso zaila da, gizartean bertan ez dagolako mugimendurik hori dinamizatzeko. Hau da, politikoa ez dira sentitzen presionatuta horretarako. Bueno, orain hauteskunde kanpaina bat dator, ez dakit hauteskunde kanpainaten entzungo dugun honi buruz hitz egiten, galdera eder bat da kazetariok politikari mahai gainean jarri genezaiekena honen inguruan ea zer erantzuten diguten Euskal Autonomia Erkidegoan, Nafarroan daude orain hauteskundeak eta Ipar Euskal Herrian gertuan ere. Tira, dozein kasutan badaukagu aukera gai honi buruz hitz egiteko, hauteskunde kanpainatan ez baldin bada, bai azpimarran behintzat, eta aldaketarik edo atentzioa ematen digun daturik dagoen bezain laizter, Adrian Zelaiak eta Joseba Barandiaranek ekarriko digute bi hori eskerrak gaur ere hemen izateagatik, datorren astera arte, izango dugu zer kontatu eta zer azpimarratu. Eta zuei ere bai Eder Alkorta, Zelai Nikolas eta Larraitz Ugarte hirurai eskerrak hemen izateagatik, laizter arte, laizter ikusiko dugu elkar. Jaun Andreok zuei ere eskerrak, bihar hartzaleko lauak buelta hortan izango gara hemen, egunak ematen dituenak azpimarratzeko prest, eta horren astean ordu honetan zu ere hemen izango gara, eta horren astean gurekin Joseba Egibar izango da. Ea zer kontatzen digun Joseba Egibarrek Euskalo zenbat gauza gertatu diren gaurtik eta ordura bitartean. Mila esker izan diguzuen arretagatik, bihar arte guztiek.